Ultraeskuin espainolaren ekimenez Madrideko Auzitegi Gorenak hartutako azken erabakia salatu eta euskararentzako justizia, babes juridikoa eta arnasa eskatzeko UEMAk antolatutako elkarteratzeekin bat egin du Euskal Herria Bilduk gaur. Herri honetako lehen indar municipalista izan da, erantzunkizunagatik, kezkagatik, baino batez ere arduragatik gaude gaur hemen. Eta egun hauetan esan dugun bezala, egoera zein den ikusita, uste dugu dagoeneko ez dela nahikoa ematen ari den eta batzuk ukatzen duten, baino gertatzen ari den oldarraldi judizial hau salatzea, dagoeneko hori ez da nahikoa, ezin dugu begira geratu gertatzen ari den guztiarekin, eta uste dugu badela momentua erabakigarritasunez eta erabakitasunez aritzeko, eta euskararen normalkuntzan, euskararen babesean aurrera begirako urrats sendoak emateko. Zentzu horretan, badakigu, ze bide horretan euskararen babeserako eta euskararen normalizazioan aurrera egiteko erabaki batzuk bere bete-betean ez direla gure esku izango, ez? Badirela erabaki batzuk edo auzi batzuk funtseskoak direla euskararen normalizazioaren bidean eta horiek ez daudela erabat gure esku, ez? Adibidez, euskara hizkuntza ofizial bezala Europan rekonozitzearen alde danok egin behar dugu lana, danok sutsuki aritu bergera bakoitzak duen indarretik eta daukan gaitasunetik, baina azken erabakia maila handi batean ez da gure esku izango. Baina badira beste auzi batzuk oso garrantzitsuak direnak, gure esku daudenak eta gure ustez erabili behar ditugunak erabakigarritasunez eta determinazioaz auzi honetan eta dugun arazo handi honetan aurrera egiteko, baino batez ere errealitatea aldatzeko. Tartean adibidez, badugu gaitasuna eta gure esku dago euskararen biziberritzean, euskara aro berrian batean sartzea eta batez ere horrelako oldarraldien aurrean babesteko, behar dugun aterpe juridiko berri hori eraikitzeko badugu gaitasuna. Hori gure esku dago, baditugu instrumentuak, baditugu gehiengoak, esango nuke maila handi batean erronkak eta mehatxuak konpartitzen ditugula, eta horregatik uste dugu alderdi eta formazio abertzale eta euskaltzaleak derrigortuak gaudela, ezinbesteko dugula, euskerak behar dituen, euskararen normalkuntzak behar dituen erabaki juridiko horiekin konprometitzeko momentua dela. Uste ezin dugula gehiago itxon, larrialdi linguistiko batean gaudela eta momentuak eskatzen duela reakzioa. Eta reakzio hori etorri daiteke gure esku dauden erabaki juridiko horiek hartzetika.